bidea edo helburua. Nik zen nahiagoeten. Batzutan bagizu ertatzean, bide gurutze batea iatzea gehala. Noa jun nahi duen jakinda. Batzutan nahiko argi ikuste ditut, beste batzutan lausotu itedia. Batzutan urruti, beste batzutan gertuo. Baina bai, helburuak eduki behar dira. Bueno, nik behintzat behar ditut. Helburu bat gabeko bide bat, ez dut imaginatzen egia esan. Saiatu izan geha beti bide motzena saiesten. Bide gurutzeak dira, ez dakit, bide baten gauza interesgarrinetako bat. Hor aukerak zabaltzen dialako. Segun nundiken behidatze deun. Noa ni joan, nundik natorren. Ez dakit, iruditzen zait batzutan, helburu bat jarritare, bideak beste toki batera eraman gaitzakela, eta hori da politena. Lokatza beha ere bai askotan. Musikaren arran ere baitan zerk piztuzun. Musikak beak. Musika aiteko nahian ikustet musika entzutetik datorrela. Eta askotan musika entzuteko nahiare bai, musika aitetik dator. Eta alde batetik saiatzen naiz arrorri askatasuna ematen, baina beste alde batetik bai batzutan saiatzen naiz arrori kontrolatuta eukitzen. Nei ez galdetu nu daukaten iparra, bombo klapta gure dopina gure indarra, estilo dantzagarria mugimendu jamaikarra. Ei! Auzoan, herrian, hirian, dantza zorian. Herri hau dantzan jarri behar deu, edo herri honek dantzan jarri behar du, herri guztik bezala. Erronka bat baino gehiago, nik uste aldarrikapen badala. Bestela, beste batzuk dantzatu araziko digutelako. Dantza estilo asko daude, importantena da dantza neotea. Dantzarekiko resistentzia asko aurkitu ditut, baina zorionez, kontrakoan ikustet gailendu indala. Egia esan ezer berrik ez, ez deu gelditu nahi ta muitzestan gerrik ez. Fuera tabudanak dantzatokitatik, negua ta udatak gudanak probatzen bitatik. Folklore zarinarin ta fandango bakarrik, ei, hau ez da izango folklore bakarrik. Eman egurra, gure gozamena bere beldurra, gozatu puritano daukezun denbora purra, astindu ezurrak, ez hauze deu honen alde makurra, zerria beti bilatzen ezkurra. Esango izutegia, botako deu esia, itaia beti presteta zorro zuta geziak, batzokiko moralaren itzala gure harria, ipurdik muitz ez pau ez datan ere Euskal Herria. Dantzarako gogoak nik ustet dantzari jartzen zaion resistentzia hori gainditu iten dula. Dantza gaur egun ja ez da tabu bat. Zein dan sorkuntzaren zerga? Ba, nere buruak ez daki, nere gorputza ize pasatzen zaion ni abesten horrapeatzen aizenen. Nik ustet hori dala justo droga honek daukan engantzea. Deskonektatu iten diala bat abestean gandik edo gorputzak bere izaera material hori galtzen du edo lako zerbait. Asko zarinagoa da. Nire kasun musika oso onanismoarekin zerikusia handia daukan zerbait da. Norbeak iten dulako behantzako kanpai jotze hon bat bezala azkenen. Bai, norbeantzako eta norbean gandik. Nere harimakin harremana oso irregularra da. Batzutan asko haserretzen naiz, beste batzutan oso pozik, beste batzutan harro nago, denetik pixkaten salada bat bezala. Oraindik ez diat nere harima saltzeko moduko ofertaikin, zenbat zero jarriko zen dituzke. Ba, asko izan marko porque niena nere harima merke sartzeko prest. Ez. Ta saldu izan manu jakingo nuke, ohitu digabe. Ez, nik ez den nere harima saldu ez. Txea, rege musikaren aizeak takeak, usatzen ditu beldurtanekeak, txikitzen kateak, Txea, rege musikaren aizeak takeak, usatzen ditu beldurtanekeak, Artistila jator bat ez dut izan nahi, hoi seguro ez ez. Bai. Enaiz askotan egon, baina divertigarria da. Infernua. Bueno, divertigarria ez dakit, baina aspertzeko betaik, desde luego nik uste ez dula uzten. Benetako infernuk. Nere infernu personalak behintzat, Infernuko sugarrak norbeak iskaltzeko gaitie, baina gero nik uste behin sendatuta oso erredura sanok diala. Ni monagilo izan itzen. Eta gaur egun jainko asko dago bai. Bai, oferta handia da. Jainko supermerkatu bat edo eta norbeantzako gaina egokiak izan daitezkenak. Geota handigoa oferta. Noski bai ez, baina zuri ez dizutea gutxiko,
Ez zurita ez inorri. Ez. Ze galdetze zaion deabruari. Ba, nik ustet igual dula ze galdetu, porque beak beti nahi duna erantzuteu. Musika zer ikusi daukan pekatuarekin. Ez alda musika bea pekatu bat. Kontxo, lauko matarrak kantxan, eskubikin bihurrituta ezkerrakin gantxo, bote bat, bote bi, izabalea plantxan, nekatu gabe hogeita bi eztek mezirre bantxaik, dejate de klentxas, hau ez da txantxa, hau ez da lakontxa, hau ez da batxa, txapa hotxalatza zeukek irea mestraketxak, izan naidek aberatxa, txeta bat itzak, beta bat intzak, eta utzi musak baken. Arauak hautsi ditzakelako, edo musika ona, nik ustet arauak hausten ditun musika dala. Esate deula. Esate deu teleberriak esateztuna. Pekatuak hortik asko dauka, ezta? Ba, pekatu batzuk egin behar die. Bai, pekatari izan behar da. Bueno, norbeak jakingo du zein dien norbeak behar ditun pekatuk. Eta, bueno, geroz, ja, 7 pekatuta zitzeiten aste balin bagea, ba, ia danak igual tentatzen haue. Horregatik dianik ustez 7 pekatu kapitalak edo, ezta? Danoi asko tentatze gaituelako. Hor badaude gutxinez 3 asko gustatzen zaizkitenak. Sabelkeria bat, lizunkeria bestea, eta alperkerie. Asko tentatzen hau, ezer ezeiteak asko tentatzen hau. Baina belasi aspertzen naiz, edo gaizki sentitzen naiz behi da. Hoi bai bizi ezaketela pekatu bat bezala. Bai, alperkerik tentatzen hau, bai. Ego zati handiekin erretzegea, baino nahi etzait inporta, Ezin zaitu jan, baino denok daukau ego bat, Batzuk gehiago erakusteue, beste batzuk gutxigo, baino... Nik ez zait iruditzen, behintzat aurrekalden, eszenatoki baten aurrekaldea iotzen da inork ego bat ez daukanik. Falloa da, norbea dana baino haundigoa dala sinistea. Hor dago falloa. Eta hor bai, amildegitik gertu ibili daitekela eozin. Astelen goizak, desperta horrek sonatzeunen, hor ez da ez egoik eta ez eganiteko egoik, ez? Beldurra? Bai, zautu bestet pa. Oso zorrotza da beldurra. Forma asko ditu, lagundu iten du. Blokeature bai. Beldurri gabe ezkenuke mehatxuik ikusiko, beldurri gabe ezkinateke muituko baso asutan jartzen danen. Zeri ez. Zeri ez diot nik beldurra gauza askoi diet. Askoi. Zure hurrengo galdera idiot kriston beldurra dibidez. Bai, eta beldurrai beha ere kriston beldurra diot. Badakigulago zer dan beldurra eukitzea. Eta nahi beldurra ematen dit beldurra eukitzek. Nik ez da beldurri euki nahi, baino